baliabide moduan erabili izaten da eta erabiltzen da gero eta gehiago hezkuntza mailan. Hezkuntza mailan, bai lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, unibertsitatean gainate matrikula gero eta gehiago direz, baina bago beste leku bat eta ume batez ere gozatzen duten puntu horretan hor zerbait faltaiak. Hor puntu horretan euskararen erabilpena gehiago bultzatu egin behar dugu, hezkuntzatik kanpo, umen aisialdian, umen kanpoko, eskolaz kanpoko ekintzetan eta hor nagusi dena futbola da, eta futbolean lortu behar duguna da ere futbola euskaraz egin ahal izatea, benetan eguneroko hizkuntza bat izateko eta ez bakarrik hezkuntzan dagoen hizkuntza. Elkarrekin 7 puntu ditu akordioak eta 7 puntu horietan iaia lagu biltzen da orain arte egin dugun azken urteotako lan asistu dira, aipatu dute zerbait gainetik lehenengo puntua eta agian kualitatiboki importanteena da haurtzaroan eragingo dugunez, salbuespen bat kenduta eta hori da Larrabetukoa eta zentu horretan Larrabetu futbola oinarritik euskaraz oinarria konsideratzen dugunean gaztarora arte konsideratzen da, 6 urtetatik 18 arte, baina egia da gaur egun igotze komentau dago, haurtzaroan batez ere egiten ari garela, oraindik haurtzaroan ez dagoela normalizatuta euskararen edo behintzat orekatuta gaztelerarekin euskararen erabilera. Udazken